Arratsaldeon Euskal Herria. Kaixo. Ongi etorri txorienera. Hemen gaude abezedariotik atik hasita Armintz Gorrotzategi eta bukaeran Zetarekin Zigor Iturrieta. Flipota gatu zari danok, harrituta. Ni ere bai, ni ere. Bueno, Armintz, Hau espero. Ez, nik ez da ere. Badakizu, improvisazioa dira olakoak. Gurik ideia jartzen dizkidu eta gero kasurik ez dira. Bueno. Oiga. Guk gaur, bai dakiguna ze prestatuko dugun, bi errezeta gozo prestatuko ditugu. Lehena, neria, izango da olako aragi bolak eta hemen daneta egingo inditugu. Gaur begi handiarekin hartu eta begi handi bola batzuk ingo ditugu. Saltzan, bere tinta saltzan jungo direnak, eta hauen lagungarri moduan ze juten da ondo beti, arroz txuri bat. Arroz txuri simple bat, baina bi truko erakutziko izkizu eta arroz txuria errez eta gozo prestatzeko. Eta hori izango da errezeta luze moduan egingo duguna. Armintz, zu ere itxasoan geratzen zara, eta ez itxasoaz... Ez. Ni baratzean geratzen naiz. Baratzeko esan, eta olagarroa bihar garri barria zu? Olagarroa biharko utziko dugu. Bale. Baina gaur porruak egingo ditut. Gaur porruak labian, eta da errezeta bat asko egiten dena lagunekin. Bai? Orduan, lagunekin afaltzeko eta horrela, porru batzuk labian burrata batekin eta ozpino oso berezi batekin oso errez egiten dana, azkar eta goxua gelditzen dana. Eta kuadriako deitzen dizute berriro eta holako... Nire esan, nire kuadriako egiteko agian... Beti aragia eramaten dezu, ezta? Jo, gurean txuleta eta espadao, akabo. Ez, porruak eta jaten ditugu, gure kuadrian danetarik oro jalea dira, gara. Nire semeak esango luke moduan. Eta gure gaurko errezetak daneti dauka, barazkiak, arroza, hidratoa, proteina dana dauka. Eta prestatzeko era, hauxe. Begi handia robotean sartuko du eta txikitu du. Jarraian gopor batean jarri, eta perresiakin, baratxuriarekin, arrautzarekin, eta esnetan bustitako ogiarekin nahasiko du. Eskuak olioz zikindu, bolatxo batzuk egin, irinetik pasa eta frigitu goitu. Oli hortan bertan saltza ingo dugu. Horretako barazki ezberdinak erregosten jarri, jarraian tomatea gehitu, irin pixka bat, ardo txuriarekin busti, eta saldarekin estali ondoren irakiten utziko du. Arroza egiteko, baratxuria tal pare bat olioarekin gorritzen jarri, arroza gehitu, perresia gehitu, saldarekin busti eta 20 minutuz egiten utziko du. Begi handi bolak saltzan sartu, 15 minutuz irakiten utzi, saltze iragazi, berriro ere gure bola sartu ondoren zerbitza. Orduan, lehen da bizi, ingo duana hartuko dut lan. Hau da ogi atzokoa, atzoko ogila. Serra pare batero, serra moztuko du, eta hauek iskinak kendu ondoren, esnetan bustitzen utziko ditut, eta ingo duena da hori. Guk begi handi daukagu, baina txipiroiarekin, txokoarekin, holako, edozein, zefaloporoekin, zefalopo bat. Bai, familia horretakoak, ez? Danak familia berekoak dira, baina hori aldera, ezberdintasunak bateze morfologian daude, ezta? Begia handia normalean izaten dira, luzexoagoak, argalagoak bezala, eta txokoak aldiz izaten dira, pixka basugoak, biribilagoak, aragia dakate pixka gogorragoa, aldiz txibiak xamurragoa izaten dute aragia. Baina familia berdinakok, ez? Erderaz ez dakitena txokoa zeinan sepia izango zen, da bestia gure txipiroia, begi handia bakizu, da txipiroi handia. Ni txipila honek zati txikikoak osoa, eta Armintz da txipila handia, eta gero hongo zen Luis dala begi handia. Tamainan, gutxi gorera txorienen hartuta, holako tamainan. Dana familian gelditzen da. Dana etxean geratzen da. Hauek, ogia esnetan busti eta gero erabiliko dugu gure bola hauei botatzeko. Eta oin, holako robot batero baldin bakaso bestela labanakin inbeharko duzu, eta labanarekin neiko lan hau mozten, gure begi handia, hau, gero apaintzeko igual horan plantxan ingo dut, dara barruela dana. Nik gehien gustatzen dena txibiak, baina frigituta. Adibidez, ogitarteko, hori Madrileko tipikoa dena? Hori da, hori 20. Menden hasi zen, eta hori plaza nagusian, ez da, hasi zen bertako tabernariek eta horrela. Kafesneakin batera, plaza nagusian, kafeko letxe. Kafeko letxe, bai, ezaguna oso. Eta, bertan hasi zen, bertako tabernariek eta horrela, momentuan zerbait errexea egiteko zelako, eta oso goxua zelako, bertan pasatzen zuten jendearentzako eta langileentzako, eta gaur egun bihurtu da, Madrilgo gastronomiako arte oso garrantzitsu bat. Guk egin genuen hemen, olako ogitarteko horren berrikuntza bat, eta hotdog eran egin genuen olako ogia, guk egin genuen hotdog ogia bertan egin genuen, gero egin dituen hauek,
txibiak, gero kalamarrak hor frigituta, eta gero lako alioli berezi bat egin nion limarekin, eta goratzen ez, Pilo bat gustatzen zait, pilo bat. Bai raziotan, bai ogitartekon, eta esaten duzun bezala, batzuk maionesarekin bakarrik zeritzatzen dute, beste batzuk limoiarekin, beste batzuk alioliarekin, mota ezberdin asko daude, baina nahi, eguarriko 12 edo horrela aperitiboa hartzen, bazkaldu aurretik, mundiala. Raziokoak, gero jendeak esaten du, baina nola, ogi birrinduti pasata eta ogi tartekoan da sartuta. Bueno, paparra ero xolomoa ogi birrinduti pasata eta ogi tartean sartuta ere oso goten da. Orduan, milaka eta milaka pertsona ezin dira gaixi. Bueno, nik hau moztuta eta oin birrintzen jugunez eta bitu. Ja, baratxuriak gero eramango izkidanez eta ez txikitzeko, hauek ere, hemen bertan sartuko ditut, eta hauek ere, dana birrindu. Dana txikituko dira. Bueno, ogitarteko eta zari garela hitz egiten, bueno, ogia ere erabili behar duzu. Ogia nola kontserbatu, ezta? Batzuk kezka asko, zein da modu erosena, oberena, askotan film plastikoarekin. Ez hori ez. Zergatik ezetasun guztia barruan gelitzen dalako eta tekstura pilo bat aldatzen dalako. Betxonik Armintz horrekin daukat anekdota bat, autokaranekin jokinen, da nik eramatitut janariak utzean ontziratuta. Eta nik ogi ona gustatzen zait, eta inituen ogi xerra batzuk, eta ontziratu inituen utzean, eta gero, oskailu sartu gabe, kanpoan eraman ituen. Inzitzaren, lizuna inzitzaien, moa, lizun pilat, zezetasun guztia barruan geratu zen, eta ogi guztia bota behar zen, eta horrik hasi nuen, ezin dala utzean ontzira. Hori eta gainera tekstura ere asko aldatzen dalako, Txikloso edo ezetasun asko. Gero, nola ez ere beste era batera, ezetasun handia dagoen tokietan edo horrela, kanpoan utzi ezkero, hori ere kaltegarria. Orduan, adituek ze esaten dute, oial baten laguntzaz estali eta hotzean gorde. Hori da... Trapu baten bilduta ero. Hori da. Edo bestela, beste aukera bat izango litzake, kaixa itxi batean gorde, baino ez hermetikoki, baizik eta airea sar daitekeen kaixa horietako bat. Ze oso toki lehor batean utzi ezkero ere, ogiak asko lehortu daiteke. Orduan, tapatu bai, leial batekin, baino kontuz, ze haizeak ere sartu behar du, hor airea egon behar du lako. Izozgailuan bestela ere, jente asko egiten duena da, hartu, eta nik egia esan etxean egiten duena da, erosten dituanean 2-3 ogi batzutan, hartu, gero 4-5 atal izozgailuan gordetzen ditutolan bilduta, horre bai, izozgailuan badoaz ondo plastikotan bilduta, eta gero beharrala jun ateratzen da, egia da izoztuta ateratzen baduzu. Eta hor, ogia txigortzeko gailuan sartzen baduzu. Horrek dena laguntzen du, Fenomeno gehatzen. Bai. Eta gozaltzeko eta guk etxean ohitura handia dugu, olako ogiak eta jateko, eta horrela egiten du. Bale, hemen, birrinduta, eta esan dagoa, hemen gehituko diogu perresilla, beldur gabe, nik haragi bolei eta beti perresilla botatzen diet, beldur gabe. Errezeta hau ez dela inoiz ikusi, Ez? Txuko bolak, ez? Bueno, albon, haragi bolak bezala, baina, kasu gontan, begi handiarekin, esan dagoa, edozein, olako txipiroiekin, edozekin egin aldituzu. Esneai, kendu ingo diogu ogiari, gehiagizko esnea, eta hau ere barrura, gatza, piperbeltza, beste, bitu ogi erdi bat botako jo. Gatza, piperbeltza botako dio, eta ero eskuekin, hola niten da hobekien, ondo naziko dugu, eta batu ingo ditu, bolak. Eta bien mitjartean bitu, jarriko dena, gero, erronka bat, zaiatu erraz gauzatik. Arroza badakizu, 16 eta 20 minutu bitartean, irauten duela, ez denbora behar duela egiten. Jarriko dut, arroza hau egiten, eta ea arroza honek tardatzen diren denboran, arroza egin orduko, nik bola hauek, egin da dauzkan. Baietz esaten dizuetan moduan, ezetz esaten dizuet. Hau zuzenean izango baritz bezala. Bai, eta zuzenean gaude. Ez dago mozketarik ez. Eta horrela ingo dut, eta gaizkatatzen bazit, berdin zait, igual ingo dut ondo. Ni ja naho puntu batean, olako gauzak, lehen burua jango nitzek, baina gaur egun, zigor 2 puntu zera. Erakutsiko dugu nola, 20 minututan errezeta guztia egiteko gai garen, ez da? Saiatuko gara bintzat. Peio, baratxuria, jentea badago gustatzen zaiola, zapora ematea, baina zaiola gustatzea baratxuria aurkitzea. Orduan, atal osoa jartzen baituzu eta hemen pixkat gorritu,
Gero, kendu inaldituzu horiek, eta arroza, etxean jango dute baratxurik ikusi gabe. Ze badago jende bate, baratxuri atalak ez dakit nola aurkitzen dituzten toki guztietan. Orduan, hor jarriko ditu, oin pixkat, dantzan hasten denean, arroza eta perresilla botako dio, hemen botako diot, justo doblea likidoa, baina pixkat gutxiago eta taparekin kozinatuko dugu. Taparekin 18 minutuz utziko dugu. Tapa altzatu gabe, bere lurrunetan egingo da. Orduan, erronka hasten da, hemen hau dantzan hasten denean, arroza, perresilla... Denbora hartu, Denbora hartu etxian. Igual ez diko kontatu, zuk ez ere. Nik bilardean hau ontzenoa gatza eta piper beltzarekin. Bueno, ogiataz hitz egin dugu, eta ze ondo usaintzen duen, behin laberaturatako orduan, bai orgiak, bai kafiak, badago enpresa bat, badago, Gurman lurrinak izena dunak, eta horrelako lurrinak sortzen dituena, hau da, janariaren hasieran hasi ziren gozoak dauzkaten usain horiek lurrun bezala saltzen, eta gaur egun elikagai ia guztietako lurrinak dituzte. Osa, nik olakoetan vainilla entzun izan dugu erabiltzena, txokolatea, kanela, bai. Txokolatea, horrela hasi ziren, oain pilo bat dituzte. Txipiroi lurruna? Nik esango ditut, baina gaur egun marketing moduan ere asko erabiltzen da. Hau da, igual gozotegi batzian edo ruasanak laberatu, usain hori, eta usain horrek erakarri egiten du. Bai. Garrapinatuak adibidez, goratzen naiz hemen Donostiako alde zarren dagoen, denda batian hor kanpon hasten dira, igual almendrak eta horrela garrapinatzen, eta horrek erakarri egiten du. Ez da egin nun zan, gozotegi batean nik entzun nuen, egiten zutena da, nahita jarri zituztela, labeko lurrunak eta teatzen ziren tuboak kalera emateko. Lehen ematen zuten teiatura eta usai hori hortik joaten zen. Hori kalera pasatzen zen. Hori kalera eta kale nagusian zu oin eskuten ziren eta usaindu egiten zen ituen, horko bateatzen ziren, kroasanen usaia, bizkotxoen usaia, eta horrek, nahi eta nahi ez ja usaia horrekin zoaz da, pasatzen zarenean den da aurretik, ara, hemengoa da usaia, eta ja, modu batera ero bestera, heldu dizut, heldu zaituzte. Bale, hau, bota diot, bikoitza, gatza pixka bat, tapa, eta esan dakoa. Denbora, azten da, efektu espezialak. Bueno, hau, gatza eta piper beltza bota diet, eta lehazten noa, Arbintz. Bueno, lurrinetaz hitzen dugu, baina adibidez nik desodorante bat erabiltzen, txokolate usaia daukana. Eta ez da oraingo gauza bat, duela 15 urtetatik erabiltzen dut. Hau da, bizitza osoa desodorante horrekin. Eta hontaz ari garela, gogoratu naiz, ez diazu sinisten, Ez dizut usaia. Ez baina, ez dauke txokolate usaina, dauke hori esaten da desodorante, txokolaten desodorantea gainak oso famatua da, eta marka ere da munduko ospetsuena desodorantetan. Ez naiz hemen gauza rarok bilatzen, Zango da gaina gehien saltzenetariko bat. Hau ja nik irukoa bota dut, baina hortxe ebiliko da nik uste. Eta nugatzen ez gaztetan eta horrela, jende pilo batek eta gu gazteon arten 15 urtekin nahi naiz esaten, erabiltzen genula. Eta ordundikan, ez dut aldatu. Txokolateena erabiliet, eta honekin etorri zait, urrengo gaia sortu dutela, pilula bat, non zuk dastatzen dezunen, izarditzen dezunen, izerdi horren usaina aldatu egiten da, eta gozo usaina erakartzen du. Nik esan badaukan lagun bat, bere izerria, eta berak badauka pixka komplexu, pixka badauka, ze badaki bere izerriak oso usai fuertia daukala, eta gaizki pasatzen du berak. Eta, ia esan horlako jendian dakota, ez dakite, ondo etortzen, ez? Ni pentsatzen dut, eta geroz eta hobeto usaintzen bali madezu, seinale, geroz eta gutxiago dutxatu zarela, ezta? Hau da, ezakit zer dan ona, o txarra, hau da, izerditzerako garaian, ondo usaintzen bali madezu, geroz eta hobeto usaindu zer da, geroz eta gutxiago dutxatu zarela? Edo nola izango litzake hori? Ulertzen dezuz esaten duten? Baina eta dutxatzea txarra, edo hona da. Ez ona, noski. Dutxatu. Baina gehiagik dutxatzea. Eta gehiagik dutxatzea. Zepadago jenteak, egunero dutxatzu beharra aldago. Zepadago jente bat egunero dutxatzen ala, eta hori beharrezko alda. Ikuspuntu ekologiko batetik, begiratuta. Guk hemen dana daukagulako gura eta nik, egizan, ia egunero dutxatzen naiz, segunero iten du kirola, orduan bai.
Baina ez badute ezer egiten, nik egia da, ez badute ezer egiten, kirolik ez badute egiten, enez dutxatzen. Ja. Bueno, esaten dezuna, orduan, bakoitzak ere, segun, izerdi indartxu gau alma daukezu, igual bai da beharrezkoa, ez? Bai? Beste eri ez eragiteko, azkenian, Hombre, ez da? Pentsatzen den nik. Lagunak, ze dudak dauzkagun sukaldaritza programa batean, Hau, Zain nola iritsi garen puntu honetara. Baina, bueno, bai, gauza batean bestean ematen du. Bueno, ni, uste zaitu filosofatzen hor, olioarekin igurtzi eskuak, eta hemen olio jarri dut, olio gehiago berotzen, eta ingo ditu gana gure begi handi bolak, irinetik pasa eta frijitu ingo ditu. Gero, plater bat ateratzen baizik jasu, platerera atarako ditut, eta hemen sartagin hontan bertan, barazkiak hemen dauzkara, kipula, piper berdea eta piper gorria, erregosten jarriko ditu. Ultraprozesatu eta zitze egingo. Joder, no, Zer iruditzen zaizu? Tamales gure egunerokotasunean gehiegi dagoen zerbait omen dala. Eta eskerrak, pentsatu nahi dut, ardura gartzen hasi direla, eta pixkat hasi dela hor. Mosten ero. Adibidez, hemen daukat datu batzuak estatu batuetan, 167ko produktu ultraprozesatuak direla, egunean. Eta kaloriak, dituztenak? Hori da. Eta kaloriak 150 baino gehiago elikagai prozesatuetatikan datoz. Horregatikan ere, hango bai gizentasuna eta gaixotasun asko esaten da hortatik elikadura txar batetik atozen, hori da. A ber, ez du gaztu behar, nik gaur hemen egiten nahi naizena ultraprozesatua da. Guk hartu dugu, txipiroi bat, txikitu dugu, gehitu dizkiogu gehigarri batzuk, kasu honetan barazkiak eta izan diala, esnea, ogia sartu diogu, irinetik pasa eta frijitzen egin naiz. Prozesatua, hau da, prozesatua etxen egindako baina etxean egindakoa. Hori da. Auskalo, gaur egun, eta hemen ere badaukagu, ez da estatu batuetara jun behar, holako gauza badauzkagu, eta eskoletan ere, eguneroko menuan ere, zenba dauden holakoak, ez? Eta horretarako ari dira, neurriak jartzen eta horrela, esaten da, hemendikan aurrera, ja astean gehienez, 2 erraziotan, egon daitekeela ultraprozesatuak. Beste guztia noski bertan kozinatu beharko direla. Bai, ze hor, azkenean, umen eskoletan da, kroketa direla. Sanjakoak direla. Horrelako pila bat, Egia da, industria geroz eta gehiago azten ari dela, geroz eta hobeto egiten ari direla gauzak, era azkarragoan eta merkeagoan, ez da? Orduan, oso errixea da, gaur egun daukagun bizimoduan, hain lanpetuta gabiltzala danak, hortara jotzea, ez da? Orduan, hori ere gure esku dago, guk eman behar diogu ebeai buelta bat horri eta ikusi, gure elikadurari, garrantzia ere eman behar diogula. Hor bateo matek esango, lanpetuta, gure garaien lanpetuta ibiltzen ginen. Gaur egun dauzkaguna da beste preferentzi batzuk, eta jendiak badauzka, hori nahi do, gero kirola itera joan, lagunekin zerbait hartu, eta normala da, eta zilegia da, nik hemen enoa esaten, baina, sukaldeari, mimo pixka sartzia, ez dala hain zaila, nik uste dute denbora pixkat ematia, ez dala osasunean inbertitzea da, eta kalterik ez dizuela ingo. Garrantzitsuna, ondo organizatzea, ez da? Igual, astea organizatzea, behin kozinatzen duzunen, plater hori behintzat, 3 egunentzako, gorde. Eta ez bali baduzu aste horretan jan behar, behintzat izuz gaian sartu, baina ez egin egunerokoa, esan bestela igual egia da, denbora horretarako ez daukagula, baina behin 3 egunetako egiten bali baduzu, bida, hoitxe kentzen dezula, eta hori jatetxeetan eta horrela asko egiten da. Produkzioa organizatu, produzitu egun desenteetarako, eta horrela ez da egunero egin behar, baizik eta mise en place deitzen den hitz famatu hori da momentuan prestatu eta aste osoa organizatu denbora, ez hainbeste denbora eskaintzeko azkenen sukaldaritzari. Eta Armentz, astean 2 egunetan dilista jateagatik ez da pasatzen ezer. Alderantziz. Gure etxian, zerbait errepikatzearen, gure etxian nik purea egiten dudanean, egiten dut 2 egunetarako. Eta astelenean purea jan aldugu,
eta ostegunean ere purea jan aldugu, eta pure hori osgailuan ondo ostua dugu, ez dago inungo arazori. Orduan, bueno, hori ere... Eta bestela dilista hori hartu eta puretik pasa eta Hori da. beste era batera jan. Beste era batera. Edo hartu dilista horiek eta entxalada batian bota, edo haizu, aukera asko ezberdin badaudela, ez dela beti era berdinean jan behar. Eta ideiarik ez daukazuela, esan zuek ordena joan desbasa eta bilak, esan zuen bilobiero, sartu interneten, nola erabili berriro dilista ez dakit eltzekari bat. Hori da. Eta beraiek zeituen horretako izkizuete internetetik 10.000 errezeta. Hori da. Bueno, hemen... Garbantzekin edo edozerekin. Bai. Almitz, hemen, Bai. pixka askatzeko, hor itxatzi zaiguna, kipula, piper gorria, eta piper berde. Garrantzitsua, jendiak ez garbitzeko zartagia. Hortxe dago saltxa guztia. Hemen, Oain, esentzia guztia barazki baltza- guztiekin ingo dana da askatu. Eta gero ardoa botatzen dezunen dena askatuko da. Bai. Eta zapore guztia bertan dago. Beraz, ez pasa ez garbitu zartagia, barazkia kozinatu aurretikan. Claro. Hortxe bota. Eta honekin, bueno, saltzak azkenien hartuko du, hemen lehen fregitu ditugun, bueno, gure bola hauen sustantzi guztia hartuko du. Hau pixat, ja, hau egin alko nuke, baina ondo egitera, barazki hauek ondo erregosteako, behar ditut hemen pixat zuestitzia, goxo egitea, orduan, bueno, barroza lehen hau ingo da, apostua galdu dut, berdin da, idatzi txoriene aipildua eitb.eus eta bialdu dizugu opari bat etxera, txantxala, Zaugat, Nikolako hori. Eta utzi guzue, barazki hauek pixkat erregosten, eta ero armintzen izan duena. Tomate saltza botako diogu, irin pixkat gorputza izateko, ardo txuria eta saldarekin bustiko du. Eta hor jungo dira gure bola hauek igeri egitera. Badoa, pixkanaka hau kolore hartzen, hemen daukau buia egiten, gure hemengo barazkiak eta tomate saltza. Nik txipirioi tintan ite dituanean, beti botatzen diet tomate saltza. Baina ezagutzen du beste sukaldarien batero beste, ez zaiela gustatzen. Hor, Bere ikutua ematen dio. bakotzak nahi duen egite. Behitu, baguzi geratzen den oso gozoa da egin nuen egin bat, eta ina txorienen ez da ekarri nuen froga. Zan da, pistoa. Bai. Pisto bat egin nuen, da ni pistoari etxean botatzen diot tomate saltza pixka bat. Erregozi dituen barazkiak, eta ero, tomate saltza bota beharrean, bota nion saltza txipiroiena neukana egin nuela bezperan, eta sobratu zitzaidana, eta geratu zen olako pisto beltz bat, baina oso gozoa, ze, azkenean... Hemen horrelako zerbait ari zara egiten, ezta? Bai, bueno, bai. Pixka tomate saltxa gehiagorekin eta horrela, eta barazkiak pixka bat igual odiago moztuta... Bueno, bai, baina egia da, eta... Ez da, geratzen, bazeukan saltza horrek, pisto horrek, bazeukan, bueno, azkenean txipiroi saltza badauka, kipula pilo bat erabiltzen dozunez, eta gozotasuna bazeukan, eta erra geratu zen. Itxuran egia da, ikustezu hor beltzat esatu zuen, zer da. Bueno, hortan itxasten daukagun hortan, eta gero bengo tinta apurrak baliatzeko, hartzen dugu, eta ardo txuria bertara bota, eta hau lurruntzen danean, gehituko dugu, salda. Kopa ederra, ezta? Hori da, medikuak esaten dizunen, kopatxo bat igual edatea daukezu, men hartzen duzu, eta kopatxo hori bihurtzen duzu. Badakizu eta hola mundu mailako ardo kopa famatuena eta dauka izen bat, ez da nola daukan. Museo baten dauka bere tokia, ez da izen motatako kopa da horrek. Bueno, txorienen izan genduen. Bakizu zen sartzen da, zuko ikusten duzu kopa eta da kopa normal bat. Horan ardo kopa bat, bai ikusten da pixka da onditxoa dela, baina ardo kopa normal bat jatetxe batean ikusi alduzuna. Litro bat sartzen zen. Kopa batian. Hau da, botilla osoa eta oraindik goitik hau geratzen zen. Eta hau da esaten dizunean, hori, medikoa esaten dizunean, kopatxo bat, kopa bat bai. Oraino, ez da, botilla osoa. Botella osoa, litro bat sartzen zen bertan. Kasu honetan, zutan utzi dugu, hau da, alkohol guztia lurruntzen ari da. Bai, bueno, esan da... Badaude ikerketa batzuk, alkohol guztia ez dana lurruntzen, Bada, lehenengo minutuan, ez dakite, uneko 20 edo horrela besterik ez da lurruntzen.
hogei bat minututan 160 baino gehiago. Eta ordu betez uste baldin bada, gelditzen da, oraindikan 100 inguru. Beraz, ez pentsa, zutan usteagatikan ja, alkohol guztia lurrundu egiten danik. Baina, badaude guraso batzuk eta horrezatu, orduan umei ezingo diet eman hau. Bueno, ez gara erotu behar ez da ere, gero irakiten jarraituko du, eta 100 pentsa zema razio atarako ditugu, hemendik 4 razio atarako ditugu, orduan, erotu gabe, erotu gabe. Eta normalean botatzen diogula, oso ardo gutxi. Eta hori lurruntzen uzten da oso gutxi. Baina 0 ez da gelditzen. 0 sekula ez. Eta hori, garagarretan ezkerian lortu zuten badago, zein da, ez daukanik bat ere. Zer dago, 0-0 da, ez? Hori da, bai, 0-0. Alkoholik gabekoak badauka zerbait, eta 0-0ak ez dauka... Hori esaten dute, bai. Baina alkoholik gabe jartzen duenak, da 0,0 bat, o 0 zait. Baina oso eskasi. Nik ez duan oraindik probatu inoiz, behitu, hauek oin hemen sartuko ditut, utziko ditu hemen 10-15 minutu egiten, eta ero bi aukera daude, saltza birrintzeko, atera nahi baitugu berriro, saltza birrintzeko, ero bere hortan, ikusiko zuen, ondo txikitu dituan ez barazkiak, bere hortan olan etxiko estiloan ero jana ditu. Nik oraindik arbintz ez duan aprobatu da, alkoholik gabeko ardoa, eta entzundu bereietan, eta prozedura lortzeko oso nahiko garestia omen da, ze ardo normal bati mardozu, gero kendu dena, alkohola kanpoan utzita, gero berriro sartu behar diozu dena. Nik ere ez dut inon ikusi hori saltzen danik, irakurrita dauket eta artikulu asko, eta nik pentsatzen nun lurrundu egiten zala, alkohola lurrundu egiten zala, eta gelditzen zinela ardoa, alkoholik gabe, hemen egiten ari garen moduan. Baina ez da prozesu hori. Ez da berdin. Bueno, guk honek badakigu ze prozesu daukan, itxoitia. 10 minutu. Ziko hemen irakiten plo, eta zeituan gatoz, arroz honekin, hau bai egin da dagoela, gastatzera. Arroza prest, txipiroia pez, maira! Bueno, esaten dizuena lehen, hemen hartzen dituzue atal hauek, etxean normalean ni jate ditut, eta ja baratxuriak eman dio zaporea gure arrozai. Orduan, hau kanpora, eta hemen arroza prest dagoeneko, olio pixka bat igurtzi diot, katilloari, gero, buelta eman eta askatzeko. Eta niri, txipiroiak eta arrozarekin gustatzen zaizkit, baina gehiago gustatzen zait, arroza nola geratzen lan saltza honekit, txipiroiak eta aldameneko guztia baino. Esaten ez du bezala hori jango de txipiroia, zu jan saltza, hori da, inungo arazoik ez. Eta hemen oin, inguruan, jarriko izkiogu, aurrazioa ez dakit, 4 bola izango dira, mintz, nola ikustu, zenbateko goze daukazu. Dexente, Bai. Esan dizut txipiak asko gustatzen zaizkit. Eta arroza, batera, ikaina. Bai. Hau, zein ez zai gustatzen, kombinazio hau, txipiroiak. Azkenian birrindu indu saltza, ikusten duzu, pixkat hartu, atara inditut bolak, gero sartu diot hau irabia gailua, eta birrindu inditut, eta hementxe, garbituta, hau, iskina batera. Egia da, saltza honekin asko zikintzen dela, honekin hortzak ere. Lagunok, segi horra. Hemen dauzkazue gure begi handi bolak arroz txuriarekin. Ernitz. Bueno, baina hortzak zikintzea. Sardezka, labana... Koiara, nola? Ni sardezkarekin bakarrik, nik uste dut. Probatu. Moztu. Zer moztan. Eta, gehiagi eskan, ze jefak eskatu itxu, etxean ematen ditu. Ordunetzako bakarra, ez da? Hola, da. Ni itxu gabe gartu nahi. Saiozu jefa, igual, bikin bakarri gelituko dala, bale? Arroza oso nahi, bai, ez pentsa, Beroa baino ona. Epa, ez du merezia bera ematia. Ez. Hobeto hemen gelditzen. Hobe porru batzuk ere ematen baituzu. Oin egin izkizu armintzek. Ikusi. Errezeta motzerako gaur barazki nik usten dut, nire gustokoenetariko bat. Porrua! Porrua.
Gure txen urte sekule ezin da falta. osoan dagoena, Bai. ezta? Eta, bueno, errex, suko aldatzen dana, goxua gelditzen dana, eta gaurko errezeta ikusiko duzue. Nik soziedadetan asko egiten detena, eta momentu batean egiten dana. Begira nola egiten den. Porruak garbitu eta laberatu, olio pixka bat eta gatzarekin. Beste alde batetik, anakardoa zartagi bero batean txigortu eta amaitzeko ozpin berezia egiteko, limoi baten zukua, arraspadura, ozpina eta agave siropea olioarekin nahastu. Bueno, ikusten dezuenez, errezeta oso erresa, simplea, goxua, zu ez daude oso ados, ez? Soziedadetan porrua kozinatzeko, beti haragia egin behar da, ba ez, barazkia ere. Nik azkenengoan, parrilla egin genuen kuadriakoi, alberginiak eta jarri nizkien, eta ero jarri nien baita holan kuiatxoa eta barrillan egin da, ospin olio goza batekin, eta, bueno, Bueno. A ber, ez ditut esango, atara ninjutela atea holan besotan, eta holako horik, gezurrik no esaten, gezurrik. Baina, bueno, nireko ariago egin, soziadean ingen duen lehengo baskaritako bat, usteleritzan ni bukatu berri, ja zerbait gauza berria nahi nitula sartu, falafela inien, eta itxu behar izan nituen, dienak eta ez dienak. Eta gero, egia esan, pila gustatu zitzaien. Eta ordundik askotan, eta goratzea izan, untzilan, untzilako txokoan ingen nuen, untzila nintzen nuen, falafela eta ez... bueno, gaur egun oraindik, bello daukat falafelan errezeta berri bat, egiten dana sardinakin. Sardinak honek latakoekin, hartu eta falafelakin, eta garbantzu, normala, garbantzuak eta dana egiten duzu moduan, baina sardinak geitze dizkiozu, birrintzen duzunean, eta oso ikutu ona eta goxua ematen diote, eta ekarriko izkizuete ematen hemen txorienen egiteko, oso erto geratzen dira. Ikusten dezu, hasiko naiz ikusi dezuen bezala porruarekin, olioa besterik ez diot bota, gat pixka bat, eta labera. Oso ondo. Misterio hori gabe. Bai, ni misterioa daukana, eta bitu, lehen armintzekin egon nahiz hitz egiten, ni badekien, anakardoak hemen erabilizan ditugu, Brasildik datorren fruitua dala, fruitu mundu guztian irekia, guk Tailandian ikusi genduen nola jasotzen zituzten, baina nik beti egia da, duda hori izan dut, ez, gordinak, ez ditut inun aurkitu, eta antza anakardoa gordina ezin da jan. Behar du nahi eta nahi ez beroarekin eromandako prozedura. Egia da, txigortuta daudela pixkatxo bat, baina... Lurrunetan egiten dituzte egoziero moduan, baina gero ikutua sartaiakin txigortuak... Nik zartagira botatzen ditut eta nahi txigortzea gustatzen zait. Guk txokolatiantzako ere erabiltzen ditugu eta horrela, eta beti txigortu egiten ditugu. Hau da, almendra, kurra, dana txigortzen dugun bezala, guk anakardoa ere txigortu egiten dugu. Orduan horretarako, zartagia berua, eta anakardak bertara. Eta hemen nik egizan enekien hori, eta egun ematek ikusiko dituzue, daude oliotan frigituak eta gero gatzarekin. Labean erreta gatzarekin. Besteak hauek ematen duten holan natural eran, kakotxen artean esan da, badira lurrunetan egiten dituzte leheneko olako bero bat ematen diote, eta horiek saltzen dituzte. Eta, bueno, zerbait ez genekiena, eta gizue txorienekin beti zerbait ikasten da. Oso, nik hemen limoia zatitu dut, ingo detena, binagreta hemen ingo dut. Ozpina hemen ingo dut, orduan honei ingo diotena limoi erdia bota. Gero, arraspadura pixka bat ere botako diot. Eta gero gozo ikutu ere izango du, Eta gozo ikutu da egingo botako diot, hori buelta batzuk eman, bestela ere egingo zait. Agabea aukeratu, estiarekin nahi izan ezkero, Armintz? Agabea aukeratu dut, baina zerbait ezberdina erabiltzearen. Noski estiarekin edo balioko luke. Orduan, hementxe, agabea tazitze egiten ari garela, siropia barrura. Ni gozo puntu hori eman nahi dio dalako. Hemen ozpina, sagar ozpina erabili dut nik. Barrura ere. Eta olioa. Olio virgin extra erabiliko dut. Oso ondo. Eta horrela izango genuke, gero labetikan ateratzen dugunean porruak, gure ozpin berezitxo hau eginda. Hortxe. Bueno, honen lagungarri moduan, porro hauen lagungarri, burrata inguruan hitzein izan dugu, badakizue dala azkenean geruza bat, kanpoko geruza dala mozzarella, eta ero barruan doana da mozzarella ariak eta esne gainarekin daiten duten olako nasketa bat, stracciatella deitzen dala, eta horrekin betetzen dute burrata.
honek etxe barrik badauka olako burrata bat oso gozoa, Beraiek ketua, egiten dute, ezta? beraiek eta ketua. Dauka, sistema bat armatu du, zeinek txingarretan eroan parrillako beroak eta keak jasotzea eta esneari emateko olako ketu puntu bat. Olako sistema berezi bat armatu olako enbudu antzeko batekin gero barrura sartzen da eta esneari ematen dio txingarran zaporia. Eta egia esan, burrata hori beraiek egiten dute oso goxua dago. Eta, bueno, Italiatik datorren jaki bat, baina gaur egun mundu guztian nik hemen, denda handietan da, supermerkatutan da erraza aurkitzen dana. Beti bere ur horrekin lan poto batean estalita urarekin, gatzurarekin, suero antzeko batekin etortzen dana. Mozzarella baten oso antzekoa, baina ezberdintasuna da barrutikan dela krematsuago. Nik burrata eta mozzarella artean beti burratarekin gelditzen naiz. Estratxatela hori esan dezuna, hori barruan dauka. Gero estratxatela ere bakarrikan eta soilik saltzen dute, Baina, bueno, honek politxa egiten duna da, plateran jartzen dezunen eta laban batekin irikitzen dezunen, barruko guztia irteten da, eta, bueno, goxua dago, ona dago, eta gainea, ikusteko eta presentzian asko irabazten du platerak. Betxo, ni legunean gazta kontua dauzkagun hontan, reportai bat ikusi nuen, Telebista Espainiarrean, esne fintzaileak, afinatzaileak deitzen direnak, eta hau da, bueno, ogibide bat, hemen nik suposatzen dut gure Euskal Herrian, Idiazabal gaztak eta egiten duenak, berai egiten dutena, baina hau, jendeak eta hor Espainian da nahi izan duenak Frantziara jun behar izan da ikastera, eta hau ez dago hemen, eta horri ze jende da, bueno, gazta egiten dutenean, gaztategi handietan gaztarekin beraiek esate dute moduan hitz egin egiten dute, gazta ulertu egin behar dute, gazta entzun egin behar dute, eta jakin egin behar dute gazta bakoitza ezberdina dela, naiz eta erremesa berdinekoa izan, noiz buelta eman, gazta batzuk jakiteko gaz gehiago bertzun duten ontzeko, baina naiz eta errezeta berdina erabili eta natan ezberdinak atatzen dira? Bai, naiz da einda dauden, batzuk eiteko garaian suero gehiago soltatu dute bestea baino. Gazta batzuk belarriarekin jakiten da ondo dauden. Hau da, tok, segun ze hotz ateratzen duen gazta horrek jotzen dio zuenean, dauka heldu puntu bat, beste heldu puntua dauka. Orduan hori da, nola ikasten da? Noski, badaude ikasketa batzuk horreta, eta esan dago Alpetan, da Frantzian da badaudenak, baina gero da, norberak, suposatzen dut, orduak dakin norbaitekin egon da, eta gero ikasten zoazen gauzak urteekin, eta zuk ikasten zu, bati gazta, esan dako, erremesa berdinai batzuei buelta leheno eman barzeie, bestei, bestaldea ontzen juteko, lehortzen juteko, eta hori, eno esaten, zientzia badala, sorionez, azkenean, iak ez du lortuko hau, adimen artifizialak, ez du lortuko hau gizaki baina batik beti errezeta berdina erabiltzen dute? Gazta ezberdinekin, gazta ezberdinak, gazta bakoitza bere nortasuna dauka, eta segun ze gazta mota dan, gauza batzuk behiratu behar dira beste batzuk, eta hauekin, esate dute, baita emaduzu, ez da, honek gazta hundiak urruierre olakoekin eta lan parmesanoak eta hoiek dana asko ekutu, ez da izan ze hotzataratzen duten, barrutik eta horrelakoak. Eta nik hori, hemen ekarri izan dut, ekarri nahi nuen, pentsatzen nuen, entzutenean nintzenean reportaia, hemengo gure hartzaiak, hemengo gure hartzaia, bakoitzak, izango ditu bere trukuak, ontzeko garaian, no zeuki ze temperaturatan, ze zetasun puntutan, eta bakoitza bereak etxian ikasitako urtekin, jakingo du bere gazta nola daude. Zior, iruditzen balmazaizun nik usten dut labetikan aterako ditu dala, prest dauzkat porruak, orduan atera platereran jarri, eta leister amaitzeko gaude. Baina, denbora pasada da, Arbintz. Zigor, ez dala nire lehenengo eguna, Telebista ezagutzen dut, eta nik prest ditut porruak. Oso ondo, horra gustatzen zaizki gazteak, prestatuak, Oso ondo. Bueno, hemen simple ikusten dira, labean atera eta porruak, eta orain egingo dudana da, plater bat hartu, plater politx bat, handia txikiagoa, hauke adibidez. Venga, hori bera. Venga. Hemen txingo detena da, orain, naren laguntzaz. Porru bat? Zenba da, razioa? Iru. Hemen eta hau, sarrerako moduan, Arbintz?
Sarreak Hori, bai, hau ez da plater bakarra, Vale. Honen ondoren gero proteina, behar du. Baina haizu, tofu pixka bat alegia. Ez, proteina esan duzu, ez? Ba. Ez? Bueno, haizu, vegano egin behar balen bada, veganoa egiten dugu. Gero postrea ere bilatuko genuko zerbait veganoa. Vale, hemen gure porrua, Bai? dikingo diotena da, orain, gure ospinolioa bota, Vale. gainetikan, Eta ero ondo nahastu. Vale? Hemen klasikoa zen, Euskal Herrian ero hemen porruak eran ospinoliotan, olako ospinolio piperrakin, kipulakin txiki inda, eta zainzuriak izango hasien moduan, porruakin egiten ziren, hauek izaten ziren, zel dezagun, zainzuri, pobren zainzuria. Porruak hartu eta horrela prestatuta, ni asko gustatzen zaizkide. Potokoak askotan eozten ditu, ni potokoak erabiltzen ditut olako Arrasta pixka bat, Vale? gure anakardoa gainetikan, ja platera ja beste itxura bat hartzen dihua. Beste itxura bat hartzen dihua. Eta amaitzeko, ingo dana da, gure labantxoa berduzu gero irekitzeko? gainetikan jarriko dio gure burratatxoa, Vale? eta labantxo honekin iriki ingo dut. Eta orain gure sorpresatxua, behin iriki, ondo zabaldu, eta Vale, komentzitu duzu. ja. Agian gure txokora sartuko zara. gainetikan botako diot binagreta pixka bat, Vale? eta anakardo batzuk, honekin ja, bai. Amaituta. Bukatuko duzu alako, matemotil goziedeko, dela? Danak bere detailea izan behar du. Kutsu Venga. berezia eman behar zaio, eta Oin, aurkezpena. maitasunez egin behar da. Aurkezpena, jauna. Aurkezpena, hemen nire porru berezia. Bueno, orain dastatzea, Labana daukozu, ez? labana badauket, hau ze baldin badiazu nire lagunei nahi diet eskaini, hainbestetan dastatu dugun errezeta goixua. Animo ekipo, bai, nik ere, bai. Aupa, Erakutziko izkio gauzako berriak egitenik, lasai egon. Hala, orain dastatzea, haber zei iruditzen zaizun. Baina haber zu hasi behar dezun hain, zure lagunei egiten. Seguru. Serio, baina, benetan egon. Benetan. Alesek egin zuen behin eta bida. Una dago, Benetan una dago, Ta porroa ja labean erreta nola irabazten duen, Osa, oso ona, benetan, no bitz. Osa, adareko oso gintza baino zerbait gehiago dakizun, Zertxo bait ikasi genuen. Bai. Ikasi behar genuen den, Lagunok, hau, ona dago, lengua ere, bai? Eta biharkoak, auskalo. Hori, biak jakin Seguru bai. Ondo izan. Agur.